Eskainiko dugun antzerki hau prestatzerakoan, ikastolan izandako bizipenetan oinarritu gara. Txiki-txikitatik hasi eta orain artekoak. Hori bai, gure ikuspuntutik ikusita, noski. 3 zati ezberdinetan bereiz ditugu. Lehenengoa, haur hezkuntzakoak ginenekoak antzeztuko dizkizu. Bigarrenean, egindako ibilaldion berri izango duzu. Eta hirugarrenez eta azkenik, gedako pasahitza. Orain, gure antzerkiari hasiera emango diogu. Disfruta ezazue. Bai,
Oso ondo. Baina, eskiz gainera dago, oso ondo, baina, bideo bat jarri gehiena jarri dugu. Gehiena. Baina, nire egiten adako joan estek beti koska egiten orak. Beti. Baina, atzo ezan punta ez kosta bat. Koska bat. Baina, eta hietik iratzen. Eta hietik iratzen. Beti dago. Ja, bai. Josea dago, nire egunero ez. Oso negartia da. Baina, segurakoa. Hala ere, lehenengo astean, intzitzaion Aitona. Bai, Aitona itzen horretik, falta zuen, nero zentzia Aitona era. Igual, bai, ikusten eta... Ambientak eratzen da. Kolonia, ezak ez kolonia eratzen duena. Beti eratzen da, kolonia pilo batekin. Exageratua da. No? Baina, luzetzeko aita ere oso altua daukan. Ama ez horren altua, Ama ez horren altua. Konpare, Joseba da, eta Ñauta. Baina berdina. Altuera falta zaie. Bueno, bai, baina. Saltua da, oso. Normala da, Eta irai. Beti dabil. Nola esan? Beti beste parezka. Beti oso ala izan. Oso ala izan. Bueno, iruditzen bazik, guazen
sorturik ginen lehenengo aldiz, gurasoak gabe, gure lagunekin lo egin behar duelako. Han gertatutakoa ere kontatuko dizuegu. Mochila, gauzak, amaiketako gero emango du, bale?
esan genuen. Hirugarren mailan arotzeleara joan ginen, eta izugarrizko izan genuen, elurra eta guzti. Han, inguru giro zoragarri hartan ere izan genituen gure abentura batzuk. Umenikan joatea gomendatzen dizuet. Xeri, historia bat kontatuko dizuet. Duela 5 urte, zuen adineko ume batzuk etorri ziren horrean. Nik zuei esan dizuetan bezala, arriskutsua zela esan nien eta kanpora joateko. Beraiek ez zidaten kasurik egin. Barrura jarraitu zuten, eta kobatzula ondoren laberinto bat bihurtzen da. Galdu egin ziren laberintoan eta hil egin ziren bertan. Hemendikan kanpora joateko gomendatzen dizuet.
Nahasietan egiten ginen, mostua egin genuen, eta baita horieteko gaztelura joan ere.
ikusteko. Eta jakin ezazue, azkeneko irteera jakatzen dugula. Zuhatzara goaz datorren astean, eta handik ere ekarriko dugu zer kontatua. Bueltan kontatuko dizuegu. Hasieran esan dugun bezala, hirugarren antzerki honetan, geran gertatutako gauza sinesgaitza kontatuko dizkizuegu. Pista bat emango dizuegu. Ikuskaria dator. Thank you.
pixa eta pixagura jarrezet, gunetik jumle. Guare, botako minutu batean, Guai, zekira lan nintzen da. Bueno, gaur, zaneran gaiari batia zera emango diogu. Materia. Materia, hilo horretan zer dezakegu. Solidoa. Likidoa. Eta gasezkoa. Bai, gasezkoa. Igelekua, bizina. Gasezko egoera. Gasezko egoera. Baina, arte respetu falta. Gainera ikuskari jaunaren aurrean. Nor izan da? Bera izan da! Inez izan? Bera izan da. Baina nire izan? Bera izan da. Bera izan da. Xabi izan da. Nena izan, ala izan da. Inez izan? Bera izan da. Bera izan da. Ikuskari jaun izan da. Bera izan da.